jauna, izaki berrituen kantuz, Gorez jauna, aleluia. Ona, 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 jauna, zure salbamen ona. Bizi berri batean sartuta gaudenok, abez dezagun Jainkoaren aintza. Dezagun otoitz. Hoi Jainko, egun honetan heriotza garaitu duen zure seme bakarraren bidez, betiereko biziaren ateak zabaldu dizkiguzu. Egizu,
gure jaunaren piztuerako festaburua ospatzen dugunok, zure espirituak eraberriturik, biziaren argira piztu gaitezela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jesusen berpiztea hotsegitea, berri ona zabaltzea da. On eginez eta zapaldu guztiak askatzen saiatuz bizi zeraren garaipena hotsegitea da, berri ona zabaltzea. Hala esango digu apostoluen eginak. Evangelizar no puede reducirse a un proyecto de liberación solo dentro de nuestra historia humana. Nosotros hemos comido y bebido con Él después de la resurrección, nos dirán los Hechos de los Apóstoles. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan honela mintzatu zen Pedro. Badakizue zer gertatu zen. Galileatik hasi eta Judea osoan, Joanek hotz egin zuen bataioaren ondoren. Nazareteko Jesusena, alegia, Jainkoak Espiritu Santuaren indarraz gantzutu zuen, eta hark on egiten eta deabruak hartutako guztiak sendatzen igaro zuen bizitza. Jainkoa berekin baizuen. Eta gu gara hark Juduen lurraldean eta Jerusalemen egindako guztien testigu. Jesus hau abe batetik zintzilik hil zuten, baina Jainkoak piztu egin zuen 3. egunean, eta agertzeko ahalmena eman zion. Ez ordea herri guztiari, Jainkoak aurrez testigutzat aukeratutakoei baizik, guri alegia. Ura hilen artetik piztu ondoren, arekin jan eta edan dugunoi. Jesuse berak agindu zigun herriari predikatzeko eta aitortzeko. Bera dela Jainkoak bizien eta hilen epaile ipini duena. Profeta guztiek aitormen hau egiten dute hartaz. Harengan zinez dezaten guztiek bekatuen barkamena hartuko dutela, haren izenean. Jaunak esana Eskerrak zuri jauna. egun hau jaunak digu egin, bera gure posta atsegin. Denok berriz. Egun hau jaunak digu egin, bera gure posta Eskerra jaunari ona baida, haren maitasuna betikoa baida. Esan bezate Israel darrek, haren maitasuna betikoa. Egun hau jaunak digu egin, bera gure posta atsegin. Jaunaren eskuina guztiz garaia, jaunaren eskuina indarrez jokatu da. Ez naiz hilko, ez bizi baizik, jaunaren egintza kontatzeko.
Zabiltzate goi ondasunen bila, han bai dago Kristo, esango die San Pablok Korintoarrei. Si los cristianos ofreciéramos únicamente una esperanza de liberación terrena, engañaríamos al pueblo, dice San Pablo a los de Corinto. San Pablo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, ez aldakizue legami apur batek hori guztia arrotzen duela? Bazter ezazue legamia zaharra eta izan ore berri, legamia gabeko pazko ogiak bezala. Izan ere, horixe zarete, Kristo gure pazko bildotxa opari eskainia izan denez gero. Ospa dezagun beraz pazko jaia, ez legamia zaharrarekin, bekatuzko eta geiztakeriazko legamiarekin. Legamia gabeko pazko ogiekin baizik, hau da, bihotz garbitasunez eta egiaz. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Maria Magdalena, Pedro eta Juan ez ziren ameslariak. Gertatua bakarrik kontatzen dute. Kontatzen dizkiguten kontaerek ez dute Jesus berpiztu zenik frogatzen, baina ikusten ez den Jesusen deia onartu zutelako sinestu zuten. Jainkoak ez du fanatismo erlijioso builatsuen artean hitz egiten. Gure iritzi eta pentsakerak argituta ulertarazi ditzaken berpiztuaren hitza onartzeko, adi eta erne jarri gaitezen, zutik aleluia abestuz. Denok, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Denok berriz. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. jauna zuekin, Eta zure espirituaren. Jesucristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aitza zurik jauna.
astearen lehenengo egunean, Maria Magdalena hilobira joan zen goizean goiz, oraindik ilun zegoela. Eta harria hilobitik kendua ikusi zuen. Lasterka batean, Simon Pedroren gana eta Jesusek maite zuen beste ikaslearen gana joan zen. Eta esan zien, hilobitik eraman egin dute jauna, eta ez dakigu non jarri duten. Atera zen Pedro eta beste ikaslea, eta hilobira abiatu ziren. Biak batera zihoazen lasterka, baina beste ikasle hark, Pedro baino bizkorrago ibilita, aurrea hartu zion, eta lehenago iritsi zen hilobira. Begiratu zuen eta lurrean oihalak ikusi zituen, baina ez zen sartu. Iritsi zen atzetik Pedro ere. Sartu zen hilobian eta ikusi zituen oihalak lurrean. Buru gainean edukitako zapia ordea, ez zegoen oihalekin batera, alde batetan bildua baizik. Orduan sartu zen hilobian lehendabizi iritsitako ikasle hura ere. Ikusi zuen eta sinetsi. Ordura arte ez baitzuten ulertu liburu santuak dioena. Biztu egin behar zuela hilen artetik. Jaunak esana. Kristau senideok, bazko zorionak lehenbizi. Bai, mundu honen erdian, gure gizarte zurrunbilotsu honetan, bizi dugun kultura korapilatsu honen barruan, bazko zorionak. Jainko aitak biztu egin du Jesus jauna, eta honek, guztia aldatzen du errotik benetan. Jainkoa gure artean ari dela predikatzen hasi zen Jesus hura, gaixoak sendatu eta deabruak hartutako gizon emakumeak askatzen ibili zen Galilear hura, pobreak eta pekatariak bere ondoan gustura asko onartzen zituen profeta itxurako hura, ez zegoen burutik jota, ez. Gure bizitzan inoiz pentsatu ez genuen hoberena esnatu zuen Nazareteko arotzura, bakearena, elkarren arteko barkamena, elkar ulertzea, eta guzti horiek Jainkoa hain hurbiletik biziz, aita deitzeraino iritsi zen hura, ez zen amets hutsa izan. Ez zen gure desioaren fruitu izan, ez. Jesus piztu dela aitortzeak, bere testiguek hain temati aitortzen duten modura gainera, guztia aldatzen du, guztia. Ez. Gaur ospatzen duguna ez da pelikula dramatiko baten bukaera polita. Jesus gurutzean hil egin zuten, hil eta kitxo.
Heriotza garaile ikusi genuen denok. Pelikula gaizki bukatu zen. Duela 2 egun entzun eta ikusi genuen bezala. Ez da gaizki bukatuko balitz bezala, ez, gaizki bukatu zen. Gertatzen dena da, gaurko berria inoiz pentsatu gabekoa dela. Inoiz gertatu gabekoa. Eta Jainkoak guztia aldatzen du gertakari honekin. Horregatik, gure bizitza, Jesus hil eta piztuagan sinisten badugu, misterio hortara gure bihotza irekitzen baldin bada, era bat aldatzen da guztia. Horixe bera entzun diogu Pablori, Kolosako kristauei esana. Alaxe esan du, senideok, Kristorekin berpiztu zareten ez gero, Kristoren misteriora irekita bizi zareten ez gero, zabiltzate benetan bizia merezituten ondasunen bila, eta ez gauza hutsalen atzetik. En este domingo de resurrección, en este primer día de nuestra fe, el Evangelio nos regala esta narración de los acontecimientos de aquella primera hora de nuestra fe. Y nos muestra cómo entrar al misterio de la fe en Jesús resucitado, que cambia toda nuestra vida. Los personajes del texto somos nosotros mismos, en el camino vital de nuestra fe. No solo son sucesos de entonces, que lo son, sino también de ahora. Somos Magdalena, que busca al maestro perdido, aquel que despertó en ella lo mejor de su vida. Magdalena busca lo que queda de él, el cadáver. No hay más. Y con eso basta, porque no hay nada más que le recuerde al amado. Y la losa quitada, cosa rara. Y no está el cadáver, cosa más rara. En la vida nos pasa que lo mejor se nos muere. ¿Nos suele suceder? Pero hay cosas que no encajan con lo que esperamos encontrarnos en la nueva situación. ¿Qué hacemos? Es la muerte en todas sus formas y algo más allá que no entendemos. Somos María Magdalena, que va al sepulcro. También somos Pedro y Juan, que corren al sepulcro. Así lo ha dicho el Evangelio. ¿Será verdad lo que nos ha contado? Qué cosa más rara. Es la situación de los que han perdido todo lo mejor que han conocido. Y en medio del duelo, de la pérdida y del no saber cómo leer todo lo vivido, va y alguien les dice, está diciendo cosas raras. ¿Qué será? Cada cual corre a su ritmo, así lo ha dicho, a su velocidad. Y ante aquello que no encaja en el relato de las cosas de la vida y de la muerte, uno queda a la puerta y el otro entra. Efectivamente, tal como sabían, allí estaban las pruebas de la muerte, las vendas y el sudario. Pero en la vida y en la muerte hay cosas que no encajan. A la pérdida de lo mejor que hemos vivido, uno nunca se resigna, aunque todo apunta a que no hay nada que esperar. Pero el cadáver no está. Cosa rara. En la vida suceden cosas raras. Y cuando entra el segundo personaje que queda a la puerta de primeras, dice,
vio y creyó. ¿Qué ve? Lo que todos, las pruebas de la muerte y la falta del cadáver. ¿Qué cree? Que ha resucitado, tal como la más auténtica tradición de la fe había profetizado. Y todo cambia. ¿Nosotros qué vemos? Pues lo de todos. El mundo y el planeta amenazado, las tensiones entre los poderosos creando guerras y destrucción, los intereses de unos pocos mirando solo a lo suyo, los pobres no pudiendo vivir dignamente. Cada uno también puede hacer balance de su vida y de lo que está viendo. ¿Qué creemos? Que la última palabra sobre este mundo, sobre la historia, sobre cada una de nuestras vidas, la tiene Dios, el Padre de Jesús. Cada uno a su modo, cada uno a su velocidad, a su tiempo. Pero eso lo cambia todo. No es una ilusión, sino una promesa de la cual dan testimonio los que han vivido en primera persona, tanto aquellos de la primera hora y tantos hombres y mujeres que a lo largo de la historia han dejado abierta la puerta a la sorpresa de Dios. Jesús muerto y resucitado. Horixe da gaur ospatzen ari garena. Batek esango luke, hori sinesgarria ote da. Badakigu, Jesusengan agertzen den jainko harrigarri hau ez dela gure eskimetan sartzen. Hori badakigu. Hasierako haiek ere ezin izan zuten bezala. Baina baita ere badakigu, Jesusengan agertzen den jainkoak azken hitza duela, baita heriotzaren aurrean ere. Beraz, zorionak, bazko zorionak. Aitor dezagun geure fedea. Sinisten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten dut jauna, sinesten dut. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizia? Jesukristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizirako. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz Pasko egun honetan. Eska diezaiogun zeruko gure aitari
gizon emakume guztientzat zoriona eta bizipoza. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza osoaren alde. Aita santu, gotzain, apaiz eta eliz zerbitzua ari duten guztien alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Munduan beren fedea bizi duten guztien alde. Bataiatu guztien alde, batez ere, beren fedea zailtasunen artean bizi dutenen alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure Munduko herri guztien alde. Herrietako agintari eta politikoen alde. Gerran ari diren herrien alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure Bazko ospaketa hau burutzen ari garenon alde. Gure senide eta adiskideen alde. Gure hildakoen alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure Jesusen gurutzean askatu eta salbatu gaituzuen aita ona. Salbatu gaituzunez gero, eraman gaitzatzu beti zure seme alaba izatearen duintasun ederrera. Jesu Kristo gure jaun berpiztuaren bitartez. Amén. Nire Jesus gogoan dut zuk
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Pazko pozez eskaintzen dizugu jauna sakrifizio hau. Honek sortzen baitu eta janaritzen harrigarriro zure Eliza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren gora bihotzak, jaunak altazkatu. eskerrak jaungoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea. Baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Pazkoa hila eta eskainia izan den egun honetan. Bera da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotsa. Bere eriotzaz gure eriotza ezereztu eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zerutko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Lurrak beterik dauka, zuren dizdira. Bedeinkatua jaunaren gandik datorrena. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zera da jauna, zu
Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Gaur, hemen bildurik, Jesu Kristo gure jauna biztu zeneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta elizan zure zerbitzari izan diren gizon emakume guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar San Joserekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerana, Santu izan bedit zure izena, etor bedit zure egin bedit zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzuna, egun honetako ogia, markatu gure zora, guk ere gure zortunei, arkatzen dieku ezkero, ez gaitzatzu ziten datian erortzen, baina natera gaitzazu gaitzetik. Jauna, atera gaitzatzu gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesus jauna, zer horrek esana da apostolue, bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, ez gure ezinei, gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espiritu
Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Ona hemen jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Jauna.
Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zaindu zure eliza maitasun handiz. Pasko sakramentu ez bizi berriturik, piztueraren argira iritsi dadi. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Festaren unerik aberatsena anai arteko bazkaria izan ohi da. Orduan ikasten da zer izan liteken tensiorik gabeko mundua. Batzuk besteen zerbitzuan bizitzearen festa. Berpiztuaren mailan sortu zaigun anai artean ikusten da gizakia aldatzeko Jainkoak duen ahalmena. Paskoako sakramentuan janarituok maitasunean batuak bizi gaitezela jauna. Pasko zoriontsu opa dizuegu denoi, eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren. bedeinka zaitzatela Jainko ahal guztidunak Pasko festaburu honetan eta zaindu erruki handiz pekatu bide guztietatik. Amen. Bere semearen piztueraz bizi berritu zaituzten Jainkoak eman diezazuela betiko biziaren saria. Amen. Jaunaren ekaldiko egunak igaro ondoren, Pasko festaburua ospatzen duzuenok, irits zaiteztela haren laguntzaz, zeruan betiko Pasko jaietara. Amen. Bedeinka zaitzatela Jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakean, aleluia, aleluia. Eske